Gu 6. mailako golkarren taldeko gara. Arkaitz Merero, Marquez Romero, Ainhoa Peña eta ni neukizle egingo dugu ugalketa funtzioa. Zezu ezaugarriak, gizonen eta emakumeen ezberdintasun fisikoak dira. Pubertaroa, gizokian ugaltzea aparatuak garatzen da. Hipofisia sortutako hormona batzuek funtzionatzen hasten dira, prozesu honetan. Neskei eta mutilei ateratzen zaioten pubizean eta mutilei galtzarri. Emakumeen ugaltze aparatu. Hau da, obulu bat. Hau da, sanetaren trompa. Hau umetokia eta hau vagina, eta hemen dago alua. Gizonen ugaltze aparatu. Hau dira hori diferentea. Hau garrabia. Hau eskrotoa, hau prostata, eta hau berroidea eta hau zaki. Sexu zelula emea. Gameto emeak esaten zaio, eta bakarrik 28 egunein sortzen dira. Prozesua, obulutegitik ateratzen dira eta falopioaren trompatik joaten dau metokira. Eta han kanporatzen da. Eta daukate nukleoa, mitz plasmatikoa eta zitoplasma. Sexu zelula harrak. Sexu zelula harrak espermatozoideak daukate izena, eta gametoa ere esaten zaio. Eta barabiletatik sortzen dira. Mitz plasmatikoa, burua, lepoa, nukleoa, bitarteko zatia, eta izatza daukan. Ernalketa, obulu bat eta espermatozoidea bat ekartzeari esaten zaio. Obulutegitik falopioaren trompetara iristen da. Eta trompan zehar dabilela, obulua espermatozoidea bat aurkitzen badu obulu bat ernalketa gertatzen da. Embrioiaren garapena. Likidoz betetako poltsa batean egoten da. Eta likido hori dauka izena likido amniotikoa. Embrioia babesten du. Eta embrioitik plazentara bidez jasotzen ditu mantenugaiak eta oxigenoa, eta amaren gazik. Hausnaldia. Ernalketa gertatzen denetik hautsoa zaio arte bederatzi hilabete ingurutik irauten du. Hau argazki batzuk dira lehen hilabeteetan, bigarren hilabeteetan eta hirugarren hilabeteetan. Fetuaren garapena. Hirugarren hilabeteetan enbrioiaren organoak sortuta dut ikusten behar ditu. Erditzea. Hautsoa amaren begigatik ateratzen du. Eta normalean likido amniotikoa apurtzen du poltsa eta ateratzen da. Eroskitzea. Lehendabiziko hilabeteetan hautsoa esnea soilik edan behar du. Erdizko ondoren hautsoa bularra hartzen du. Eta hau zen espero dugu zuen